erupzio sozialerako sisteman egun pairatzen ditugun eta etorkizunean pairatuko ditugun murrizketen aurrean, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak mobilizazioak iragartzen ditu. Egun gutxi barru, maiatzaren 31an, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enplegu eta politika sozialetako departamentuak diruzarreren bermerako eta inklusio sozialerako sisteman egingo duen erreformaren neurriak iragarriko ditu. Neurriok, orain arteko idoari jarraituz, prestazioak jasotzeko baldintzen gogortzea ekarriko dutelakoan gaude zoritzarrez. Ez da lehen aldia prestazio sozialetan giza honetako murrizketak pairatzen dituguna. Azken urteetan etengabea eta oso gogorra izan da babes sozialeko sistemak jasandako erasoa. Zenbatekoa murrizketak. 2012 urteaz geroztik aurrekontuetan 107ko murrizketa pairatu du. Gainera prestazioak eskuratu ahal izateko baldintzen gogortze bat eman da. Eta SMI-aren 108ko igoera lanbidek kudeatzen dituen jendarte laguntzetan ez aplikatzeko erabaki hartu berria. Kapitalak inposatu nahi digun lan pobreziari eta bizi prekarioi aurre egiteko, baditugu alternatibak, babes sozialerako sistema publiko duin eta kalitatezkoa. Murrizten ez den sistema, bizi egitasmo askezein autonomoak garatzea ahalbidetzerako, kalitatezko prestazio eta zerbitzuak bermatuko dituen sistema. Erreformatu beharreko babes sistemaren ardatzak hauek dira, eta aldarrikapen hauen alde mobilizatuko gara. Murrizketak aplikatzen dituzten politiken aurrean eta emergentzia sozial zein pobrezia egoera orokortuari buelta emateko, mobilizazioaren beharra berresten dugu. Hortaz, urrengo mobilizazioak burutuko ditugu, ekainak batean pentsionistak mobilizatuko dira Donostian, ekainak 14an erabiltzaileak Donostian eta Bilbon, ekainak 22 mugimendu feminista Bilbon, eta ekainak 29an gehiegungo sindikala Donostia, Bilbo eta Gasteizen. Bukatzeko, esan beharra dago Zorrozan asteburu honetan gertaturikoa, honekin, pobreziaren edapenarekin, murrizketa sozialen eta euren herritarrak zaintzen ez dituzten hirien eraketarekin guztiz harremandatua dagoela.